Zaila da norbaiten bere burua, norbaitek bere burua aurkeztea, baina zer naiz? Ba, irakaslea naiz unibertsitatean, idazlea ere banaiz, irakurtzalea naiz eta kulturzalea orokorrean. Interneten egia esan da denbora asko pasatzen dut eta aspaldi, garai batean blogarekin genbiltzan jota fuego, gero iritsi zen Facebook, orain ba igual gehiago Twitterren ibiltzen naiz. Eta hor da, ba, munduarekin kontaktuan egoteko biderik onena. Gaur egun gure belaunaldiak daukan aukera izugarri hori historian inoiz eman ez dena, ez da? Eta privilegiatu batzu gara sare horretan egona alizatea. Guztiona aldatu duela, bai idazterak orduan eta irakurtzerak orduan. Orain, jende gehienak non irakurtzen duk gehien, ba, pantaila aurrean. Eta klik eginez, eta salto eginez, eta orain hau, eta norbaitek linkatu du hau, ba, joango naiz, eta... Orduan, horrek nik uste aldatu duela gure burua pilo bat. Eta liburu bat irakurtzerak orduan ikusten dugu, baina kostatzen zaigula oso luze egiten bada, eta bar. Eta orduan, literatura ere aldatzen ari da, oso fenomeno argia da hori. Nola pixka bat interneten edo sarean ibiltzeko modua erreplikatzen ari dela literaturan ere. Hau da, testu laburragoak, saltoak eman leku batetik bestera. Igual, 19. mendeku irakurre batentzat izango zen zoramena, ez? Bapatean hemen gaude, gero salto bat ematen dugu, beste espazio denboral batera, eta aldiz guretzako normalena da. Orduan bien arteko harremana nik uste oso argia dela. Nik antzematen dut, bai irakurtzerak orduan eta bai idazterak orduan ere. Lehenik eta behin, importanteena uste dut entretenimendua da. Entretenitzen ez badut, nik uste dut ez dut ala, ezertarako balio. Nik ezin diot norbaiti esan, galdu ezazu ez dakitzen bat ordu nire liburu bat irakurtzen eta aspergarria sortatuko bazaio, ez da? Orduan, entretenitzea, lehenik eta behin. Pentsaraztea, zerbait irakastea, edo atetxoren bat zabaltzea gero persona horrek iragango duen atetxo bat zabaltzea. Baina, lehenik eta behin nik uste ez dugula eztu behar, entretenimendua. Ba, igual ez beharko lukeen dezain beste, baina bai, jakina. Garai batean irakaslea zen, eta esaten dut garai batean ez hain, aspaldi ere, ni ikasle nintzenean, bueno, ja internet horrazten zen, baina oraindik ez genuen hain presente, eta orduan irakaslea zen, ia, iturri jakinduri, iturri bakarra. Eta berak ikartzen zizkigun fotokopiak, tori, irakurri hau, eta begira, eta nik aurkitu dut hau. Eta hori amaitu da. Ze gaur egun edo zeinek pantaila baten aurrean topatu dezake milioi bat aldiz gehiago, ezta? Orduan hori bai aldatu dela, irakaslea izan daiteke gida bat, eman ditzake pistak, baina jakinduria ez dago irakaslearengan. Orduan irakasleak ere jakin behar du bera ez dela jakinduri iturria.